Opa, eneko zero dutzen naiz, hau Ander Aranbarri da, eta orain dela gutxi Cavernicola Games sortu dugu, eta orain dela aste bat edo Crayon Canyon sortu egin dugu, iPhoneentzako joku bat, eta puzzlezko joku bat da, fisikaz eta golfa biak sartzen dituen joku bat da, Eta orain dela aste bat atera dugunez saltzeko, hemen gaude Euskal Encounterren pixka bat publizitatea lortzeko, eta zuek ere probatu dezakezue App Storeen bilatuz Crayon Canyon Lite. Eta hurrengo astean Alondigan presentatuko dugu gure jokoa, eta irailean edo edukiko duzue aukera ikusteko eta bozkatzeko ea joko ona den edo ez.